Karrak itzita jarraituko du Zaragozarako Noranzkoan gaur eta bihar osteguna gaueko 10:00 goizeko 6:00. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Ezkaban mendian bart piztutako sutea itzali dute jada eta zaian atzo arratsaldean. Pizturiko sua kontrolatutzat eman dute goizaldean. Ezkaban mendiak su hartu zuen atzo arratsaldean eta garrak azkar batean hasi ziren mendiaren ekialdeko pinudi batera zabaltzen haizeak bultzatuta. Gauerdi aldera sutea kontrolatzea lortu zuten eta suhiltzaileek eta goizerako itzalitzat eman zuten. Gaur goizean ingurua zaintzen eta freskatzen jarraituko dutela adierazi dute. Bitartean atzo Iruñeko saihesbidean moztu zuten zatia berri zabalduko dutela agindu dute Atarrabia eta Antsoain artean eta baita Ezkabako tunelak ere. Iruñeko udaltzainek goizean baieztatu dute bide horiek zabalik daudela dagoeneko. Bada zaian ere sute bat piztu zen atzo arratsaldean eta 2:36-2:51 errepidea itxi behar izan zuten. Inork ez du minik hartu eta goizaldean kontrolatutzat eman dute. Idorteak suteak ere atera ditu azalera eta horren inguruan Espainiako Gobernuko Trantsizio Ekologikoko Ministerioak esako urtegiko segurtasunari buruz eginiko azken ebazpenak zurian beltz jarri du hainbat geologok eta gizarte eragileek salatzen zutena ezinezkoa da urtegiaren segurtasuna bermatzea egonkortasunari eragiten dioten faktoreen ziurgabetasuna dela eta oso zaila da frogatzea egungo baldintzak segurtasun faktore onargarri baten gainetik daudela. Eta bestelako lerroburuei jarraiki Espainiar Senatuak estatu bereko gobernuari galdegin zion Irun eta Hendaia arteko mugan bizi den egoeraren aurrean kezka eta engainamendu azkarra azal zezala. Irailaren 7an onarturiko mozioa EH Bilduk aurkeztu zuen, izan ere urte beltza izaten ari da muga zeharkatu nahi duten migratzaileentzat eta bidasoan fokua jarrita urte honetako balantzea egin du gurean Xabier Legarreta Eusko Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak. Egia da, azken urteotan heltzen dizen flujuak gero eta handiagoak dira eta egia da bai azken urte bietan ikusi ahal izan dugu iragaitzeko migrazio fenomenoaren arpirik gogorrena da eta da azken baten pertsonak hasi dizela euren bizitza galtzen bidasoako uretan eta benetan hori bizitzen dugunean oso gogorra izaten da. Aita Mari Itxa salbamendu humanitarioaren elkarteak irabazi du Nafarroako Gobernuko Gizarte Eskubideen Departamentuak ematen duen nazioarteko elkartasunaren 19. saria 25.000 euro jasoko ditu erakundeak. Gerratik eta gosetik ihesi doazen migratzaileei eta errefuxiatuei bereziki sexu indarkeriaren biktima izandako emakumeei eta aurrei arta eta laguntza emateko egiten duen lan humanitario ausartagatik. Sus derechos humanos fundamentales, dándoles una oportunidad de llevar una vida digna, lidiando contra las desigualdades que se les presentan. Gizarte arloko lerroburuekin jarraiki Eusko Jaurlaritzak helegitea jarriko dio udaltzainen euskara eskakizunei buruzko epaiari. Bingen Zupiria bozeramaileak dio herritarrek administrazioekin euskaraz aritzeko eskubidea dutela zentzu. Uste dugu, orain ezagutu den epai honek edo sententzia honek ez duela aintzat hartzen 40 urtez gure administrazioetan egin den bidea eta horregatik hartuko dugu errekurtsoa aurkezteko erabakia. Gaurkoan berriz Kepa Junkerak 2020ko adarra saria jasoko du Victoria Eugenia Antzokian. Junkerari buruzko berpiztu dokumentalaren proiekzioaren aurretik egingo dute sari banaketa. Mari Jose Rekalde artista nafarraren eskultura bat
jasoko du ere. Hala ere, osasun arrazoiak direla eta Junkera bera ez da aretoan izango berpizten, sentitu du bere burua. Kepa Junkerak 4 urte bizitza publikotik aldenduta egon ostean itzultzeko garaia dela ikusi du. Izan ere, bere musika ibilbidea eta bizi duen unea jaso du asteazken honetan argia ikusiko duen dokumentala. Gainera, Adarra sariarekin aitortza ere egin diote Fermin Aio zuzendariak eta Garazi Belasko zuzendari ordeak ondu dute Kepa Junkera berpiztu izeneko lana. Eta honek, euskal musikari, konpositore eta ekoizlearen ibilbide artistikoa errepasatu eta haren errehabilitazio prozesua jasotzen du. Zinemaldian estreinatu dute gaur, baina horrez gain, emanaldi berezia prestatu dute urriaren 20erako Bilboko BBK aretoan. Azaldu dutenez, seguruenik han izango da Junkera bera ere. Eta kirolei salto, kirolanitzeko Europako triatloi txapelketa ospatzen ari dira Bizkaian. Europa osoko kirolariak etorriko dira Euskal Herrira txapelketan parte hartzera, baina antolatzaileek iragarri dute Espainiako edo Frantziako elastikoa jantzi beharko dutela euskal jokalariek eta hori egin ezean deskalifikatu egingo dituztela. Dena den, Joan Mari Lespuruk Espainiako jantziei uko egin eta bere klubekoekin hartu du parte veteranoen Europako duatloi txapelketan. Gu ere bai taldeak keinu bera egitera animatu ditu astean barruan ariko diren euskal kirolariak. Taldeko bozeramailea da Patxi Gaztelumen. Parlamentutik lortzen bada laguntza instituzional hori, onarpen instituzional hori, gero onarpen juridikoarekin eta bultzada sozialarekin aurrera pauso handiak eman daitezkela alor honetan eta gu ere bai ekimena bintzat horretarako sortu da, ezta? Euskal kirolaren alde, euskal kirolarien alde urratsak emateko eta urratz horiek izan daitezela instituzioekin, kirolekin, kirol federazioekin, kirolariekin batera emateko. Hori da gure norabidea, gure egitekoa eta hori da aldarrikatzen duguna, ez? Eta lerroburuekin bukatzeko nazioartera salto. Vladimir Putin Errusiako presidenteak mobilizazio partziala agindu du, argitu duenez, bakarrik erreserban daudenak deituko dituzte grebara. Hau da, armadan lehendik ere aritutako herritarrak. Defentsa ministroak zehaztapen gehiago eman ditu mobilizazioaren inguruan, esan duenez, 300.000 militar hoi mobilizatuko dituzte. Agintariak nabarmendu du ez dituztela inolaz ere deituko ikasleak edo beste herritarrak, baizik eta lehen ere armadako kide izandakoak bakarrik. Inbasioaren ondorioz, Errusiak okupatutako lurrak atzera berreskuratzeko kontraerasoa hasi zuen Ukrainiako armadak duela aste batzuk. Azken hilabeteetan kontrolpean izandako eremuetako batzuk galtzen hasi da Errusia Ukrainia iparrekialdean eta hegoaldean, eta horiek horrela Moskuren menpe dauden Ukrainiako lurraldeetan erabaki bat hartu dute referendumak egitea galdetuz herritarrei ea nahi duten beren lurraldea Errusiako Federazioan sartzea. Donbasko Herri Errepublika Errusia zaleek iragarri zuten atzo hilaren 23-tik 27-ra egingo dutela galdeketa. Gabon, asteazkeneko lerroburuak horrela errepara ditzagun aipatutakoak sakonago. Klima larrialdiari helduz, iazko azaroan Glasgown egindako COP26 goi bileran hartutako konpromisoak gainbegiratu dituzte eta adituek ohartarazi dute berriztagarrien hedadura laukoiztu behar dela COP26-ren xedeak bete nahi badira. Ildo horretan adierazi dute elkarlanik gabe 2080era atzeratuko litzatekeela karbono neutraltasuna eta bien bitartean Brusela gaur hasiko da aztertzen 2030erako isuriak 155% murrizteko egitasmoak adi. Iragan azaroan Eskozian egin zen COP26 bileran krisi klimatikori aurre egiteko konpromiso batzuk zehaztu zituzten. Besteak beste energia berriztagarriak areagotzea edota CO2 isuriak murriztea. Behin 10 hilabete pasata mahai gainean jarritako helburu horiek gainbegiratu dituzte energiaren eta energia berriztagarrien nazioarteko agentziek. Bertan adierazi da helburuak betetzea nahi bada laukoiztu egin behar dela berriztagarrien urteroko hazkundea 2030era bitartean. Esan behar da azken hamarkadan 130% ugaritu dela berriztagarrietatik eratorritako argindarraren erabilera eta 24% erregai fosietatik eratorritakoarena.
Ildo horretan berriztagarrien ahalmena 108 handituko da urte amaierarako, 300 gigabateraino. Adituen arabera ordea, 2030erako nazioarteak 630 gigabat gehiago lortu beharko lituzke eguzki argia baliatuta, eta 30 gigabat haize errotetatik. Ibilgailuei dagokienez berriz aholkatu dute jar ditzatela epe-mugak CO2 isurtzen duten ibilgailu berrien ekoizpenerako. Proposatzen dutena da ez dezatela halako ibilgailu gehiago ekoitzi 2035etik aurrera, urte horretan sartuko da debekua Europako Batasunean. Beste helburuetakoa temperaturari dagokio, gehienezko igoera 1,5 gradura mugatza zehaztu zen COP26 bileran. Horretarako 2030erako elektrikoak beharko lukete ibilgailuen 60 inguruk, eta gaur egun baino 10 aldiz kargaleku gehiago egon beharko lirateke. Eta nekazaritzaren eta abeltzaintzaren alorrean aholkatu dute lurrak gehiago ez zabaltzeko, baso soiltzea handitu ez dadin, izan ere CO2 isurien 20% erantzule dira. Adituen arabera helburu hauek gauzatzeko bidean, elkarlana egokia bada 2050erako lortu liteke neutraltasuna. Aldiz elkarlanik gabe 2080erara atzeratuko litzateke. Eta gurean ere konpromiso hauek aintzat hartuz energia berriztagarriak hizpide izan ditugu. Parke eolikoak dira eztabaidagai eta badirudi akordio baterako bidean direla Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Berriztagarriak eta kasu honetan eolikoen alde agertu dira arlo politiko zein sozialean. Baina nolako eredua da ezbaian dagoena. Alegia energia eredua bere jarri da eztabaidaren erdigunean. Energiaz, Espainiako gobernuak dio ez duela Garoña berriz zabalduko. Hain zuzen ere, Teresa Ribera ministroak esan du ezinezkoa eta bidera ezina dela Gaztela eta Leongo juntaren proposamena. Espainiako gobernuak beraz ez du Garoñako zentral nuklearra berriz zabalduko. Hala baieztatu du Bart, Teresa Riberak trantsizio energetikorako ministroa. Gaztela eta Leongo juntaren proposamena ezinezkoa eta bidera ezina dela, esan du, ateraldi ideologiko bat dela gehitu. CH Bilduko idurre bideguren senatariak egin dio galdera Riberari, izan ere, koalizioak pasaden astean eskatu zion Madrili nuklearrei buruzko eztabaida baztertzeko. Hala Riberak gogorarazi du badagoela Garoña desegiteko plan bat eta alden neurrian eskualdea errekuperatzekoa. Eta amaitzeko azpimarratu du Espainiak badituela nahikoa baliabide energia berriztagarrien aldeko apustua sendotzeko, energia nuklearraren beharrik gabe. Krisi energetiko eta ekonomikoaren ondorioz ostera, esne behiak haragitarako hiltzeko autua asko zabaldu da Europan, esnearen errentagarritasuna pala eta haragiaren prezio ona direla medio. Euskal Herrian dena den ez da ugaritu joera hori eta abeltzainek halako kasu gutxiren berri izan dute. Hala ere, nabarmendu dute ukuiluen egoera oso larria dela. Krisi energetiko eta ekonomikoak abeltzainak ere ataka larrian jarri ditu. Esnearen prezioak ikaragarri egin du gora azken urtean, baina azken hilabeteetako ekoizpen kostuen garestitzeak are gehiago okertu du egoera. Merkatuan esne premia dago, arazoa baina haren prezioa eta ekoizpen kostua da. Zenbatean ordaintzen diete bada litroa esnezalei, abuztuan 45 zentimoan. Litro bat ekoizteak ordea 50 eta 52 zentimo artean balio du. Esnezale gehienek urtebete baino gehiago daramatek galeretan sartuta. Jaurlaritzaren eta aldundien laguntzekin ari dira egoerari alduten heinean eusten, aurrezkei tiraka asko. Abeltzainek eskatzen dutena da salneurria ez dadila izan ekoizpen kostuak baino apalagoa, horrela behintzat ez omen dute galduko. Kostuak pandemian hasi ziren garestitzen eta aurten jo dute goia. Duela 2 urte pentsutona 240 euran erosten zuten. Azken fakturan 447an, 159ko igoera da hori. Artoarekin gauza bera pasada, prezioak bikoiztu egin dira hilabete gutxi batzutan. Horre gehitu behar zaio abeltzainek bestelako kostuak ere badituztela, euren jakiak, erregaiak, argindarrak kostu denek egin dute goruntz. Testuinguru honetan sektoraren egoera ikusita, hiltegiak martxa onari eusten ari dira. Izan ere esnebeiak haragitarako hiltzeko autua asko zabaldu da Europan. Esnearen errentagarritasuna apala eta haragiaren prezio ona direla medio. Frantzian esaterako 250.000 abelburu sakrifikatu dituzte azken hilabeteetan, eta Espainian 50.000 inguru. Euskal Herrian dena den momentuz ez da ugaritu joera hori, ukuioen egoera oso larria baldin bada ere.
Egoera txarra baldin bazen, horri gainera lehortea gehitu behar zaio eta horrek duen eragina baserri eta etxaldeetan. Ekonomian murgilduta, kanpo merkataritza markak hausten ari da 2022 urte honetan. Inflazio handiak auspotuta urtarriletik uztailera 25,4 handitu da Hego Euskal Herriko enpresek atzerrira bidalitako produktuen balioa. Aiara de Urretak emango dizkigu xetasunak. Esportazioak 25,4 igo dira uztailera arte Hego Euskal Herrian. Kanpo merkataritza handitu da eta 25.500 milioi eurokoak izan dira esportazioak 2022ko lehendabiziko 6 hilabeteetan. Gaz erosketa handien eraginez, uztailean parekatu dira esportazioak eta importazioak. Izan ere, esportazioak baino gehiago igotzen ari dira importazioak eta horren arrestako bat da produktu energetikoen erosketa asko handitu dela. Udan alaber, erreserbak betetzeko ahalegin handia egiten ari dira Europako Batasunean eta GLNA ezartzeko bietako bat da Bilboko portua. Uda lehor eta beroak gainera gazaren kontsumo handitu du eta horrek gehiago importatzera behartu du. Horrela, Espainiako Merkataritza Ministerioen arabera, uztailean, produktu energetikoetan 1.200 milioi euroren importazioak egin ditu Bizkaiak, handik sartzen dira guztiak. Izan ere, Bizkaiak importatutako produktuen 73,6 izan dira gaz eta petrolioa. Urte osoan berriz, ia 5.000 milioi izan dira iazko halako 2 baino gehiago. Bada hidrokarburoen erosketa handi horiek kanpo saldori eragin diote, bestela izan da esportazioen eta importazioen arteko aldeari. Izan ere, Euskal Herria herrialde esportatzailea da, bere industrien pisu handiari esker, baina aurten asko apaldu da. Zehazke uztailean ia parekatu egin dira esportazioak eta importazioak. Lehenengoak 12,6 igo baitira eta bigarrenak 60,5. Bestalde, Mercedes multinazionalak Gasteizen duen lantegi handitzeko eta sendotzeko proposamena aurkeztu dio Gorka Hurtaran alkateari. Industriagune berriak 23 hektarea izango ditu eta ez du eraginik izango Eraztun berdearen naturgunean. Gaur goizean Mercedesen instalazioetan izan da Hurtaran eta bisita horretan Emilio Titos Mercedeseko Gasteizko buruak lantegi handitzeko eta sendotzeko proposamenaren xehetasunak azaldu dizkio. Proiektuak 23 hektarea hartuko dituen industriagune berria eraikitzea aurreikusten du. Gaur egungo instalazioen hegoaldean kokatuta dauden hainbat lursailetan. Hori dela eta handitze horrek ez du eraginik izango ez Eraztun berdean, ez da Zabalganako basoan ere. Aipagarriena dela Zabalganako bazoa eta baita ere gure Eraztun berdea errespetatzen dela une oro. Beraz, industria eta ingurumena horiek ere isladatzen dira Mercedeseko proposamen horretan. Eta guri, udalari orain dagokigu proiektu hau martxan jartzea eta hirigintza aldaketa guzti horiek planteatzea ahalik eta azkar. Eta Tafallan burujabe eguna ospatu da larunbat honetan. Ekonomia sozialaren arloan ibiltzen diren kooperatiba eta enpresa ezberdinek hitzordua eman dute Nafarroako erdialdean eta bertan haien proiektuak ezagutu eta informazioa jasotzeko aukera izan dute gerturatu diren guztiak. Irailaren 17an ospatu zen burujabe eguna Tafallan. Ekonomia sozialaren garrantzia eta norbere baliabideen jabe izatearen garrantzia azpimarratu nahi izan zuten, bertara gerturatu ziren Goiener, Izarkom, Ekilur edo guzti honen antolatzaile izan zen Ondalankopek. Euskal Herriko kooperatiba bat da Goiener taldea, herritarra, energia berriztagarria, gure energia propioa sortu eta merkaturatzen dugu. Finantza zerbitzu kooperatiboa, etiko eta solidarioa, aurrezkiekin ekonomia sozial eraldatzaileko proiektuak finantzatu. Gu Izarkon gara, Euskal Herriko telekomunikazio operadore kooperatiboa. Guk azken finean eskaintzen dugu telekomunikazio zerbitzu eta azpiegitura jartzen ditugu.
Han bildutako eragile guztiek aukera izan zuten haien proiektuetaz hitz egiteko, eta bertara informazio bila gerturatu zen jendearekin egoteko. Gehien ikusten ari garen jarrera da, jende pilo dagola harritua, dauden alternatibak ez zituelako ezagutzen. Burujabetzaren bidean, sistema kapitalistari eta multinazionalei alternatiba izan daitezkeen tresnak mahai gainean jarri zituzten. Eta telekomunikazioak gaur egun nik uste dut arlo estrategikoenetako badala, herri batek bere garapenerako arlo importantenetako bada, ezta? Eta orduan guk geuk izan bargera herri gisa hau denak kudeatzeko aukera eduki behar dugunak, ez? Bizigeran gizarte ereduak behar ditulako beste eredu batzuk ikusten da orain arteko eredu honek ez duela funtzionatzen eta beharrezkoa da guk herritik sortzea. Burujabetza desberdinak eraiki behar ditugula, ez egoteko besteen esku, multinazionalen esku eta kapitalaren esku. Txupinazotik hasita eta gauean zezen plazan izan ziren kontzertuetar arte, giro ezin hobea bizi izan zen Tafallako herrian egun osoan zehar, eta bertaratu ziren pertsona guztiek aukera izan zuten goizeko azokan zeuden proiektu guztiak ezagutzeko. Bestaldetik lan gatazketara salto, Superberriak katearen zuzendaritzak atzera egin eta enplegua erregulatzeko dosierra erretiratzea erabaki du 70 langile kaleratu nahi zituen taldeak. Superberriak supermerkotako zuzendaritzak bertan bera utzi du 70 langilei kaleratzea ekarriko zuen enplegu regulazio espedientea. Bada langileek greba mugaberen garaipena ospatu dute, izan ere, LAB eta Komisio Superiora sindikatuak deituta, irailaren 16an lanuztea abiatu zuten BM markapean dauden Bilbo, Amurrio, Laudio eta Ugaoko Superberriakeko langileek. Bost greba egun izan dira iragarrita geneukan greba mugagabetik, baina 5 egun oso intentsio egiten dira, oso gogorrak egiten dira ere borrokan egondara eta irabazteko aukerak genituela ikusten genuen arren, azkenean aurkeztu duten erea ezelako sostengatzen, datuetan ezen sostengatzen eta beraz horrek indarrandi ematen zigun aldi berean ziurgabetasun egoera oso handi bat da. 70 lanpostu kolokan daude eta horri aurre egitea psikologikoki eta emozionalki oso zaila da. LAB eta Komisio Superiora sindikatuek enpresak arrazoi ekonomikoak ez zituela erregulazio espedientea ezartzeko uhartarazi zuten eta horregatik exigitzen zuten espedientea baztertzea. Guk hasieratik defendatzen genuen zertzen dauek oso ondo funtzionatzen dutela, oso toki honetan daude kokatuta eta oso kutxa onak egiten dira. Erregulazio espedientea bertan bera utzi du enpresak, baina borroka ez dela amaitu nabarmendu dute. Superberriakeko den aktibitatea eta euren lanpostuen mantentzea bermatu arte handotuta jarraituko dute, baita Superberriak eta BM Sopeko enpresekin harremanetan ere. Gaur egungo jabeek jarduera bertan bera utzi nahi baldin badute, guk defendatzen duguna da hori ardurarekin egon behar dela eta egon beharko dutena dela erosle bat bilatu. Eta horretan negoziazio horretan dabiltza, orduan momentu honetan pilota euren teiatuan dago, eta badirudi aurrera doala, baina argi dago ezin garela lasaitu, ernetan tolatuta jarraitu behar dugula, bada espada. Ordea ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abenduaren 30 arte Espainiako estatu osoan. Erregulazio eztabaidatzeko negoziazio batzordea eratu du enpresak non ELALA, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek parte hartzen dute. Bada gaur eta bihar artean sindikatuak eta zuzendaritza bilduko dira erregulazio espedientea negoziatzeko. Sindikatuek hala ere dagoeneko ezezkoa eman diote erregulazio espedienteari, alabaina negoziazioak jarraitzen du. Zuzendaritzak ez baitu behar sindikatuen babesa erregulazioa ezartzeko. ELAK eta LABek joan den astean iragarri zuten ez zutela erregulazio espedientea babestuko, besteak beste enpresak arrazoi ekonomikoak ez dituelako eta negoziazioa Euskal Herri mailan egin nahi dutelako. Edonola ere, sindikatuen arabera ArcelorMittalek erregulazio espedientea ezarriko du eta hori horrela izanez gero, ELAK eta LABek jakitera eman dute langileen eskubideen alde dituzten tresna guztiak erabiliko dituztela.
Gutxi balitz, Nafarroako Volkswagenen lantegiaren etorkizunak kezka sortu du konpainiak autoelektrikoen ekoizpenaren zati bat Landabengo lantegitik Kataluniara eramateko asmoa iragarri duelako. 2026tik aurrera izango litzateke hori iragarpenak ez jakintasuna eta haserrea eragindu beharginen artean horrela, erabakiak beharginengan izan ditzakeen ondorioez aritu da gurean Igor Peñalver Volkswageneko langile batzordeko kidea entzun diezaiogun eguerdiko magazinean. Esaten genuen ez da, kezka sortu duela, iragarpen horrek, ez, Landabengo lantegitik ekoizpenaren zati bat 2026tik aurrera Kataluniara eraman nahi dutelako, eta noski horrek kezka sortu duela langileen artean, familien artean ere, iragarpena betetzek baldin bada, izan ere, zein nolako ondorioak aurreikusten dituzu? Bueno, oraingo kezka hauek baditugu, baina ez dakigu hori kaseta batean bakarrik atera da. Orduan ez dakigu egia den, orain faltatzen dugu enpresak edo taldeak hau berrestea, orain ditugu zuhurtziz, eta gainera ez dakigulako zenbat ordu kopuru kostatzen da kotxe elektriko bat egitea, horrek ere erabilduko lukeelako. Orduan oraingoz, fiskal zuhurtziz. Dena den, Nafarroako gobernuak zuekin biltzeko asmoa duela iragarri du, ez dakite horren berri duzuen, dagoeneko datarik jarrita dagoen? Bai, horrengo asteartean izango da mabitzakitan itxortua. Eta zen nolako puntuak eramango dituzue bilera horretara? Nahi dugu zenbat diru publiko eskatu duen Volkswagenek, zenbat diru publiko bilatuko duen gobernuak Volkswagenerako. Tesla's new factory near Berlin. Eramango dugu gobernura esan ez, diru publikoarekin ezin dela postu bat ere zutzik. Horrek izango dira gure nahiak. Izan ere, zein puntutarainoko eragina dute ez, Nafarroako gobernuak eta gobernu zentralak baita ere, balizko erabaki honetan? Hori ere, erantzun zaila da, egin dezaketen bat, ez ere, ez duguna nahi da, beste lantegi bat edo prioritatzea gurea horrez, eta orduan hor, zaiatuko gara, zer aldugun egin, eta beraiek zer egin dezaketen Volkswagen markarekin. Dena den, kezka egon badago, nahiz eta oraindik ere enpresak berak ez duen konfirmatu iragarpen hori, zuk esan bezala, baina dena den, kezka esan bezala hortxe dago ez, zuek langile bezala ez, eta autogintzaren sektorea dagoen bezala ikusita, zer da espero duzuena? Bueno, gu batez ere esaten dena da elektrikoak nola kostatzen da gutxiago ekoiztea, behar dugula kopuru handiago. Horrein egiten ditugu kotxean izaten dira gutxi gora bera urte 2.000, eta horiekin ematen du langile postuak galduko lineatukela. Orduan nahi duguna da produkzio horiek handitzea, 250.000 inguruko produkzioak bermatzea lantegian, horrek egingo lukelako bai langileria zepak ez da, 4.000 langile bermatzea beraien postuak eta gainera gora egiten. Hori da gure naia eta horrekin guaz gobernuetara pizka bat eskatzera eta laguntzeko edo ez eramateko beste tokietara. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Europako mugikortasunaren astera batu da urten Iruñako udala ere, bada hori aitzakiatzat hartuta, jakin nahi izan dugu bertako biztanleek ze garraio mota erabiltzen duten eta zergatik galdera hauei erantzuna bilatzeko kalera atera da Iruñako 11ko lantaldea. Sandra Urra. Kotxea, autobusa, txirrindula, asko dira hirian zehar mugitzeko aukerak. Europako mugikortasunaren astea dela eta iruñarrei galdetzera atera gara ea ze garraio mota erabiltzen duten eta zergatik egiten duten auto hori. Bueno, kotxea eta txirrindula. Bueno, bilagesa da autobusa, ni herri batean bizi naiz, orduan, segun debei guralean arabera eta hola, baina, normalean autobusa edo txirrindulan mugitzen naiz. En mi ciudad es que es una ciudad pequeña, entonces normalmente voy caminando. La Villavesa. Normalean txirrindula beti, ni joaten ez nire txirrindularekin, Julen berearekin, edo patinetea, eta Mikele txikitxoa eramaten dut atzean txirrindularekin karro batean. Yo, vehículo, el coche. Bueno, txirrindulan ibiltzea eta hola, kirol pixkete egiteko, eta gero uste dut debei,
pues, kontaminatzeko inbeste, olakorik ez, eta pixket hortik. Comodidad. Una plaza de parking en la Plaza del Castillo y comodidad para trabajo y para todo. Alde batetik erosotasunagatik hemendik gertu bizi naiz eta auzoan bertan aukeratu dugu eskola eta nire lana ere badago hemendik nahiko gertu eta ekologismoagatik ere, kontaminazioa ez egiteko eta hori bai. Y para hacer ejercicio a mi edad también. Porque es lo único que tengo, no tengo coche. Sí, y es lo que me sale más cómodo. Ari berdinetik tiraka, Euskal Autonomia Erkidegoan Bizit Euskadi garraio publikoan izeneko programa pilotua aurkeztu du gaur Javier Hurtado Turismo Merkataritza eta Kontsumo Sailburuak. Ekimenaren berri 2022ko mugikortasunaren Europako astearen barruan eman du eta taxiaren zerbitzu publikoko gidariek Araba, Bizkaia edo Gipuzkoa bisitatzen duten pertsonei jakinarazpenak eman ahal izatea eta zerbitzua sustatzea du helburu. Euskadi en transporte público, que va en consonancia con otras medidas que se están tomando, como por ejemplo en Donosti con el parking disuasorio o el proyecto que ha presentado la Diputación de Álava con Álava Bus y la conexión con el turismo, de colaboración entre todas las administraciones en ese turismo sostenible y en esa movilidad sostenible. Destacar, como bien han dicho, que somos un referente en electrificación de taxis y de esas medidas de sostenibilidad y las queremos conectar de forma clara con el turismo. Eta inor ez etxerik gabe mugimenduak ostiralean loaldia antolatu du Gasteizen, gazteen prekarietatea eta emantzipaziorako ezintasunak salatzeko. Nerea García. Horrekin batera, pertsona razializatuen bazterkeria, oinarrizko hornidura, auzoetako gentrifikazioa eta bizitzaren garaztitzea ere izango dira protagonista asanbladan. Inorez etxerik gabe ekimenak gizarte larrialdietarako zerbitzuen falta salatuko dute loaldian, Gasteizko plaza berrian aizuzen ere. Irailaren 23ko gauetik 24ko goizera. Etxebizitza eskubidearen aldeko loaldia izango da. 8:30 hasiko da ekimena, asanblada batekin eta hurrengo goizean amaituko da eta prentzaurreko bat eskainiko dute. Eta Xabier Legarreta Eusko Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendari elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Legarretak azpimarratu du azken 2 urteetan iragaitzeko migrazio fenomenoaren aurpegi gogorrena ikusi dugula Bidasoa ibaian. Adierazi du bertan gertatzen dena ez dela administrazio edo elkarte baten erantzukizuna. Europa mailako gai pendiente bat da. Zentzu horretan azpimarratu du jendearte eta sistema osoaren porrota dela. Bueno, irun beti egonda dagoen lekuan, hor mugan, baina egia da 2018tik ona iragaitzeko migrazio fenomenoaren fluxua asko izen da azken urteotan, ez? Hori dela eta, azken urteotan, administrazio desberdinak batu gara eta koordinatuta ibili gara purbet honen fenomenoari aurre egiteko, ez? Egia da, azken urteotan heltzen dizen flujuak gero eta handiagoak dira eta egia da bebai azken urte bietan ikusi ahal izan dugu iragaitzeko migrazio fenomenoaren arpirik gogorrena da eta da azken baten pertsonak hasi dizela euren bizitza galtzen Bidasoako uretan eta benetan hori bizitzen dugunean oso gogorra izaten da. Horrez gain, Frantziako poliziak jartzen dituen kontrolak selektibotzat eta arrasistatzat jo ditu eta baita bestelako jokabideak ere devoluzioak esaterako. Hori horrela, bide seguruak eskatu ditu eta horretarako beharrezkotzat jo ditu korridore humanitarioak. Egin behar dela berba eta gauze batzuei izen eta bizena jarri behar txagule ez. Aspalditik ona Frantziako poliziak martxan jartzen dituen kontrolak, kontrol selektiboak eta kontrol rasistak diez, eta holan esan behar dugu, ze holan da ez. Eta horretaz aparte, beste aktuazio ilegalak eroaten dauz martxan ez, devoluzioak eta bar. Eta nik uste dut hori salatu egin behar dela, eta izenak eta bizena jarri behar txagu horreri ez. Horren ondorioz, ikusten dugune da, Irunera heltzen dizen migranteak, alegin egiten daude beste bide batzuk topatzen azken baten Europara heltzeko ez. Eta gehienetan horrek bideak
askoz be, arrisku gehiago egiten daue, eta noizipein topaten gara, bidazoako uretan, baten batek bizitza galtzen dauena. Eta gero bestalde batetik ikusten ari gara zelan honen ondorioz bebai, Irunen inguruan, hasi dizela bebai mafiak batzuk, mafiak eta agertzen, ez? Eta honek mafiak azken baten, negozioa egiten daue drama honetan. Adostasun zabal bat dagoela bai ameko administrazioen artean eta baita hirugarren sektoreko entitate eta elkarte desberdinen artean, ez? Guk hemen eskatzen dugune da behin eta berriz transito seguruak, ez? Eta horretarako nik uste dut korredore humanitarioak beharrezkoak dizela honek transitoak neurtzeko, ez? Soluzioa jarraitu behar da inzidentzia egiten, ez? Oindala 10 egun adibidez, senatuan eztabaida bat egon zan oindala 10 egun, Euskal Herria Bilduk aurkeztu intzauen ekimen bat, bapurbet Irungo egoerari buruzko ekimen bat, eta iniziatiba horretan Euskal Herria Bilduk eskatzen zan dauen korredoreak, baina gero alderdi sozialistaren enmendakin bat onartu inzan, eta hor azkenean korredorearen hitza desagertu inzan, eta hor badago bidea, nik uste dut hemen politikaz aparte arlo humanitarioa beharrezkoa da, eta bat egin behar dugu benetan honek korredoreak eskatzeko orduan, ez? Eusko Jaurlaritzaren errekurtsoez galdetuta, nabarmendu du migrazio eta atzerritartasun lege gehienen zein muga kontrolen kompetentzia Espainiako gobernuak duela. Horrez gain adierazi du kontingentzia plana prest dutela errekurtso gehiago behar badira, eta hori Eusko Jaurlaritzak kontrolatzen duela erabat. Gai honetaz berbaiten dugunean kontestualizatzea, ez? Gaur egun migrazioko politikak, estrangeriako politikak eta mugen kontrolako politikak ez dira gure kompetentzikoak, osea, estatuatako kompetentzia osoa. Halan da guztiz be, ameko egoera ikusita, guk ja aspalditik irekita daukaguz errekurtso batzuk, adibidez asiloko eskatzaileei zuzendutako errekurtsoak be badaukaguz, sistema estatalan espadizen sartzen eta kanpoan geratzen dizenean, hor daukaguz bai oinatiko errekurtsoa, bai Tolosakoa, bai Berrizekoa bereziki zuzenduta, emakumei zuzenduta eta emakume eta adin txikiko jenteari zuzenduta, eta gero iragaitzeko migrazioari lotuta hor Irunen badago oinarrizko errekurtso bat, oinarrizko errekurtso hori Estatu Espainolaren errekurtsoa da, programa baten barruan dago, baina Eusko Jaurlaritzak bai laguntzen dauz, hor barruan eitzen dizen inbertsioak eta hori geu ordaintzen dugu, baina bertako errekurtsoa ez danean kapaz heltzen dizen flujoak hartzen, momentu hortan aktibatzen da kontingentzi plana, eta kontingentzi plan horretan, hor bai kudeatzen dugu Eusko Jaurlaritzatik 100%. Azkenik, Espainiako gobernuak atzerritartasun legearen egin berri duen aldaketa aurrera pausotzat jo du, baina dio lan arloan jarri dutela, arreta. Hori horrela azpimarratu du beste arlo batzuk ere hobetu egin behar direla. Gai honetaz berbaiten dugunean kontestualizatzea, ez? Gaur egun migrazioko politikak, estrangeriako politikak eta mugen kontrolako politikak ez dira gure kompetentzikoak, osea, estatuatako kompetentzia osoa. Halan da guztiz be, ameko egoera ikusita, guk ja aspalditik irekita daukaguz errekurtso batzuk, adibidez asiloko eskatzaileei zuzendutako errekurtsoak be badaukaguz, sistema estatalan espadizen sartzen eta kanpoan geratzen dizenean, hor daukaguz bai oinatiko barkatu hauetzen nahi genuen kortea, orain bai Tolosakoa, bai Berrizeko. Bai, azken baten, oingo aldaketa bakarrik fokalizatu da mundu laboralean, ez? Eta, badauz beste arlo batzuk, hobetu egin behar dizela, ez? Alde batetik, prozedimiento administratiboak, askotan, behin eta berriz eskatzen txagu atzerritarrei, dokumentazio berbera, arazo pilo bat eukiten nabie,
zain zita edo zita hartzeko polizia bulegoetan eta gero, arazo pilo bat egoten diez eurek dakarren titulu akademikoak homologatzeko, eta hor badagoz gauze pilo bat aldizenako betu, eta nik espero dut gitxik hobetzen joatea. Gai aldatuta berriz aipatu dugu lerroburuetan ere, Eusko Jaurlaritzak helegitea aurkeztuko du Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udaltzainen lan-poltsan euskarazko B2 maila behar ez dela dioen epaiaren aurka. Bingen Zupiria bozeramaile eta kultura eta hizkuntza politikarako sailburuak atzo berretsi zuenez bat etorri dira gobernuaren barruan. Nerea Garzia. UGT sindikatuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltzari jarri zion helegitean aldeko sententzia jaso du. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi duenez, euskarazko B maila ez da beharrezkoa egiaztatzea 2021eko lanpoltzako sarbidea izateko. Gauzak horrela Eusko Jaurlaritzak ebazpen horren kontra joko du eta iragarri duenez errekurtsoa jarriko du. Gasteizko administrazio auzitegiaren sententzia da eta UGT sindikatuak udaltzainen 2021eko lanpoltzari jarritako helegiteari erantzun dio. Sententziak dioenez, euskarazko B2 maila egiaztatzea ez da beharrezkoa poltzan sartzeko eta irizpide hori bete ez zuten hautagaiek deialdian onartu behar dituzte. Eusko Jaurlaritzak berriz helegitea aurkeztuko du epaiaren kontra, salatzen duenez urte hauetan egin den bidea epaiak ez du aintzat hartu. Uste dugu, orain ezagutu den epai honek edo sententzia honek ez duela aintzat hartzen 40 urtez gure administrazioetan egin den bidea eta horregatik hartuko dugu errekurtsoa aurkezteko erabakia. Horrekin batera, sindikatuak ez datoz bat ebazpenarekin eta salatzen dute erabakiak euskaldunen hizkuntza eskubideak murrizten dituela. Euskaraz lan egin eta hartatua izateko eskubidea urratzen dituelako. OPE bateratu edo lanpoltza bateratu honek ere ez dituela euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzen. Eta hemendik elatik eskatzen dieguna da gure udalei, bakoitzak bere epe propioak egin ditzala, lanpoltza propioak, horrela bakarrik bermatuko baita euskaldunon hizkuntza eskubidea. Lau sindikatuak herritarrekiko hurbiltasuna eta integrazioan oinarritutako tokiko polizia eredu bat defendatuko du. Eta horretarako, besteak beste, udaltzen euskaldunak behar ditugu. Herritar guztion hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen. Sententzia eman duen epaileak otsailean Laudioko udalean lankile bat berriz onartzeko agindua eman zuen, euskara munduko 5. hizkuntza zaiena zela argudiatuta. Eta Nafarroako gobernuak zaintza lanetan berdintasuna sustatzea helburu duen kanpaina bat abian jarri du. Ekimen honen bidez, adiskidetzearen aldeko tokiko itunen eraldaketa sustatu nahi du. Gizarte paradigma zabalago bat familia bizitza pertsonalaren eta lan bizitzaren arteko oreka ahalbidetzen duten kontziliazio neurriak gainditzen dituenak. Nafarroako familien gehiengoak emakumeengan uzten du zaintza lanen ardura. Hala iragarri du Nafar gobernuak egindako zainketen erradiografia azterlanak. Bertako lanen arabera Nafar familien 87%ak gaur egun etxeko lan karga emakumeengan jartzen jarraitzen du. En su momento, las medidas de conciliación facilitaron la incorporación de las mujeres al mercado laboral, pero estas medidas no han conseguido que este proceso se produzca en igualdad de condiciones, porque los hombres no se han incorporado en igual medida al trabajo doméstico y de cuidados. Prozesu hori bultzatzeko Nafarroako Berdintasunerako Institutoak kanpaina bat jarri du martxan, infinitu zaintzen dugu lemapean. Ekimenaren bitartez adiskidetzearen aldeko tokiko itunen eraldaketa sustatu nahi da. Los pactos por los cuidados son la fórmula y la propuesta de Navarra para avanzar en igualdad entre mujeres y hombres y poner en el centro de las políticas públicas la vida y el bienestar de la ciudadanía, repartiendo y compartiendo los cuidados, evolucionando desde el concepto de conciliación hacia el concepto de cuidados. Zaintza lanak bizitza, sistema eta egunerokotasuna ahalbidetzeko ezinbestekoak dira. Eskubide eta bete behar dira aldi berean. Udaletako, mankomunitateetako eta udal elkarteetako alkatetzek Nabiren webgunearen bitartez atxiki daitezke kanpainara.
Ostera aipatu dugu azken egunotan Arabako Errioxako ardoen sor marka berriaren eztabaidak ez duetenik. Igandean mahats bilketaren jaialdian protagonista izan zen gaia eta zenbait alderdi politikok eman zuten euren iritzia. Azken mugimenduei dagokienez, Errioxako kontseiluak esklusibotasuna exigitu du upategietan, baita mahastietan ere. Nerea Garzia lankideak azalduko digu. Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da. Errioxako kontseiluak iragarri du upategien baita mahastien esklusibotasuna exigituko duela. Abra elkarteak kritika zabala egin du eta aldarrikatzen duenez kontseiluak hartu duen erabakiak legearen kontra jotzen du. Gaur-gaurkoz, Abra Jaurlaritzaren behin-behineko baimenaren zain dago. Ardoaren gatazkak ez duetenik Errioxaren eta Arabako Errioxaren artean. Errioxako kontseiluak iragarri du upategien baita mahastien esklusibotasuna exigituko duela. Errioxako kontseiluak adierazi zuenez, ahal duen guztia egingo du izen berriaren proposamena oztopatzeko, eta hala izan da. Hasieran Errioxak upategien esklusibotasuna exigitu zuen, orain berriz mahastiena ere eskatu du araudia aldatuz. Lo que hacen es dejar en indefensión y discriminan de alguna manera a todos aquellos inscritos o dueños de viñedo inscrito en Rioja. Pueden ser viticultores o bodegueros. Realmente las condiciones de esos acuerdos lo que reflejan ir contra la ley de la libre empresa, y ese es el mal realmente, que es plural y para todos aquellos que estén inscritos en esta denominación de origen. Gauzak horrela ikusteko dago Errioxako kontseiluak araudian egindako aldaketak nola eragingo duen sormarka berriaren prozesuan. Esklusibotasun hori mahastietara zabaldu denez, orain mahastizainak bi zigiluen artean bakarrean aukeratzeko egoeran jarri ditu. Lo tienen claro, por tanto, poco les va a afectar. Pero es verdad que también a ellos, y en la parte que compartan viñedo, pues vulneran sus derechos. Consideramos que es contrario a derecho y que debería replantearse en el seno del Consejo lo primero antes de elevarlo al Ministerio. Arabako mahastiek aurrera pauso handia eman dute azken hilabetetan eta jatorri zen berriaren proposamena Europako Batasunera eraman dute. Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak haraino ailegatzeko bidea erraztu dute. Gaur-gaurkoz Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimen bat baizik ez dute behar Errioxa jatorri izena utzi nahi dutenek zor marka berria biarazteko. Hala ere, ez da baimen hori iritzi oraindik. Abra Arabako Errioxako upeltegien elkartean badira 15 bat upategi urrats hori egiteko prest. Para una forma de agilizar este tipo de solicitudes, lo que hace es otorgar este permiso nacional transitorio. La autoridad competente, en este caso es el Gobierno vasco. A principios de julio Abra solicitó este permiso. Entendemos que en breve, después de pasar los trámites, pues en breve conseguiremos ese permiso. Eta Euskara hizpide hitzez ekiteko garaia leloarekin egingo da 3. Euskaraldia azaroaren 18tik abenduaren 15 egunez. Pandemiaren ondotik sozializatzeko gogoa sumatzen da, horretarako hizkuntza behar da eta euskarazko praktikak edatzera dator ekimena. Ariketan sakondu eta eremu berriak irabazteko asmoa azaldu du ekimenak. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzeko izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar bat esuak izten du maiz. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zukar
Eta zinemari begira nazioarteko 13 lanek osatu dute Nest Zinema ikasleen film laburren topaketaren 21. edizioko sorta eta aurten aurrenekoz euskarazko 2 film labur izan dira leian. Mikel Elanda egiguren sortzaile bizkaitarraren Noizko basoa da horietako bat, Elias Kerejeta Zinema Eskolako ikasle izan bitartean gauzatutakoa. Zenik ean bizi naiz, bizi izan naiz, Bilbote artean, eta ezagutu dut inguratzen gintuen natura, pinuz beteta, danak lerrokatuta, eta eukalipto askorekin, hau da, natura ezagutu dut bertan egur fabrika bezala, ez? Tardon denboran eraman, hausnarketa horrekin, aitarekin, galdetzen inguruko herritarrei, eta han geratu zen apur bat jakin min hori. Kontua da, bat egin zuela uneak, ni eskolan hemen Elias Kerejetan hasi, proiektu bat hasi behar nuen, eta kasualitatea izan zen, nire herrian batu zirela lehenengo aldiz herritarrak antolatu zirela diseinatzeko, pentsatzeko, imaginatzeko adin desberdinetako pertsonak, eta lortu zutela udaletxearekin batera lurzai hau erostea, eta ekimenarekin hasi zirela orduan batera izan zen. Kirolei salto, kirolanitzeko Europako triatloi txapelketa ospatzen ari dira Bizkaian. Europa osoko kirolariak etorriko dira Euskal Herrira txapelketan parte hartzera, baina antolatzaileek iragarri dute Espainiako edo Frantziako elastikoa jantzi beharko dutela euskal jokalariek eta hori egin ezean deskalifikatu egingo dituztela. Dena den, Juan Mari Elexpuruk Espainiako jantziei uko egin eta bere klubekoarekin hartu du parte veteranuen Europako duatloi txapelketan. Guere bai taldeak keinu bera egitera animatu ditu aste barruan ariko diren euskal kirolariak. Taldeko bozeramailea da Patxi Gaztelumendi eta arekin aztertu dugu gaia eguerdian eta euskal selekzioak eratzeko aukeraz EAJ, EH Bildu eta PSren akordioaren ondotik entzun. Nola definituko zenuke azken finean, ez? Aipatu dugu antolatzaileek hartu duten erabaki hori, egin duten mehatxu hori ere bai, ez? Deskalifikatzeko erabaki hori. Nola lortzen duzu jarrera hori? Guretzat erortzear dagoen imperio baten azken zantzuak dira, eta badakigu espainiartasunak krisia bizi duela, bere monarkia, bere arazo estrukturala handiekin, eta orduan kirola hartu du lanabez, eta la roja da beraien helburu politikoetan, beraien euskarri garrantzituena, eta gorriztatu nahi dute parean daukaten guztia, ez? Uste dugu ez dela bat ere zilegizkoa Euskal Herria etorri, hemengo instituzioetako diruarekin froga batzuk antolatu, eta frankismo garaian bagaundelez, hemengo kirolari guztiak behartzea erropa hori erostera, ez? Uniforme rojigualdoa erosi eta horrekin parte hartu behar izatea. Horrek nola ez ekarri du ondorio bezala euskal kirolari askok eta askok ehundakak ez dutela parte hartuko froga hauetan eta larunbateko froga ikustea bezeik ez zegoen. Batez ere Bretaña handiko eta Espainiako jantziekin zeuden atletak ziren eta bi euskal herritar baino ez genituen ikusi txapelketa horretan, eta gero open mailan hau da, lehiaketatik kanpo beste batzuk, ez? Eta, esanguratua da, ez? Esanguratua da, euskal kirolariek, uko egiten diotelako horrela jantzita joateari. Halaber, esan behar dugu, Juan Martín Elexpuruk, atxintxika Debagoienako triatloi taldeko kideak parte hartu zuela, eta erabaki zuela bere elastikoarekin joatea, ez? Bere klubeko ohiko erroparekin, eta horrez gain, ikurrina eta Nafarroko banderarekin heldu zen metara, bideoan erakutsi duzuen bezala. Eta ondoriorik izan du? Momentuz ez, izan ere, zailkapenean 5. bezala agertzen da, bai badakigu, ohartarazpen bat egin ziola transizio batean epaile edo bentsat antolaketan zegoen batek, baina egia da ere, aste osoan zehar, gure koloren alde egin ditugun agerpenek, ondorio hori ekarri dutela besteak beste, ez? Uste dut, euskal kirolariak lehenago errespetatu behar zituztela, euskal kirolariek eskatu zuten behintzat Euskal Herriko kolorekin ezin balitz,
behintzat norbere klubaren erroparekin parte hartzea, uko egin zioten aukera horri, baina, behintzat, desobedientzia ekintza honek edo parte hartze honek ez du eduki ondoriorik momentuz, eta ez dakigu oharkabean geratu delako, edo eta behin jakinda ere, ze publikoa da, eta edabideetan atera da, ez dutelako beste neurri bat gehiago hartu. Eta litekena da ere, instituzioek ez dute onartu, gai honetaz ez dute txintik izan, baina behar bada Bilboko udalean ere kezka sartu dute gaia eta pentsatzekoa da ere ohartarazpen bat egitea. Gu behintzat hori eskartuko genuke. Eta gaia zabalagoa da, ikusi dezakegulako. Eta eremu politikoan ere badu eragina, izan ere Euskal Herria Bilduk, EAJak eta PSek kirolean eta baita ere kultura alorrean euskal selekzio bat sortzea adostu dutelako. Nola baloratzen duzue? Bueno, egia da, kirolegea une honetan tramitatzen ari dela, kirolegea berez, otzaila aldean onartuko da Gasteizko Legebiltzarrean, eta uste dugu pausu garrantzitsua dela gobernuko alderdi ez gain, bigarren indar politikoa den EH Bilduk bat egin izana lege egitasmo horrekin, ez? Horrek suposatuko bailuke, parlamentuaren ehuneko 80 iaia bat egitea kirolegeak dauzkan proposamen guztiekin, eta proposamenetako bata hain zuzen euskal selekzioak ofizialak izatea eta modu ofizialan parte izatea nazioarteko lehiaketetan. Gogoratu behar dugu, Bilbon Duatloia jokatzen zen asteburu berean, sokatiradariak Herberetan, Holandan, munduko txapelketa lehiatzen ari zirela, larun batean bertan Gasteizen euskal selekzioak waterpoloan Inglaterraren kontra jokatu zuela, eta hor ikusi dugun bezala, gure surflariak World Series League mundu mailako lehiaketa horretan lehiatzen, eta junior mailan hainbat sari eskuratzen ari zirela, eta gero ikurriñarekin agertu, ez? Orduan, badago, kirol mailan badago bicefalia hori, ez? Alde batetik, kirol batzuetan ofizialtasuna ez da onartzen, eta gainera modu imperialista batean jokatzen da kirolari horien kontra, eta beste batzuetan aldiz, ari gara nazioarteko aitortza onartuak izaten, eta parte hartzeko aukerekin, ez? Eta uste dugu, aukera eta xerrikutu horiek baliatu bat dira, eta horrez gain, parlamentutik lortzen bada laguntza instituzional hori, onarpen instituzional hori, gero onarpen juridikoarekin eta bultzada sozialarekin aurrera pausu handiak eman daitezkela alor honetan, eta guere bai ekimena bintzat horretarako sortu da, ezta? Euskal kirolaren alde, euskal kirolarien alde urratzak emateko, eta urratz horiek izan daitezela instituzioekin, kirolekin, kirol federazioekin, kirolariekin batera emateko. Hori da gure norabidea, gure egitekoa, eta hori da aldarrikatzen dugun, ez? Euskal selekzioen inguruko mahai bat osatzea, eta mahai horretan kirol arlo osoa ordezkatu izatea, ez bakarrik lehen mailako klubak eta klub horietako kapitainen mutilak, baizik eta baita ere beste maila batzuetako klubak esanguratua direlako, nahi dugu ordezkaritza egotea iparraldeko kidena, nahi dugu emakumezko kirola ordezkatua izatea, eta nahi dugu nola ez, euskal selekzioaren alde dagoen arlo sozial hori ere bertan parte izatea, eta nolabait euskal selekzioen ofizialtasunen aldeko bide horri partekatu bat egitea. Bukatzeko Ainhoa filmaren soinu bandari erreparatuko diogu. Aste honetan musika zuzenean saioan Elkardiskoetxeak argitaratu duen vinilo bikoitza aitzaki hartuta protagonistei elkarrizketak. Zuzeneko musika eta bestelako bitxikeriez osatu da erreportajea. Ostegunean gaueko 10:00 saio osoa ikusgai izango duzue Hamaika telebistan, hamaika.eu satarian eta sare sozialetan. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian. Bihar arte. Pra chi spezza, let's go!
descarat.